Unai esan, tak, tak. Egin berriro, cariño, tak, tak. Tak, tak. Soraya, nor da? Tximeleta naiz. Sartu, lotan nago. Tak, tak, nor da? Tximeleta. Tximeleta naiz. Tak, tak, nor da? Tximeleta naiz. Sartu, lotan nago. Tak, tak, nor da? Eta naiz. Nor da? Nola? Tximeleta naiz. Eta datu tota nago. Tak, tak, nor da? Tximeleta da ba? Sana nor da? Tximeleta naiz. Ez sartu, lotan nago. Tak, tak, nor da? Tak, tak. Aron, nor da? Tximeleta naiz. Ez sartu, lotan nago. Tak, tak, nor da? Tximeleta naiz. Ez. Tak, tak. Nor da? Lorea. Tximeleta naiz. Ez sartu, lotan nago. Tak, tak, nor da? Enara, nor da? Tximeleta naiz. Ez sartu, lotan nago. Tak, tak, nor da? Nor da? Tximeleta naiz. Ez sartu, lotan nago. Tak, tak. Nor da? Tximeleta naiz. Tak, tak, nor da? Ander, Ander. Tak, tak. Nor da? Osa. Tximeleta naiz. Pasado. Tak, tak, nor da? Dilan, nor da? Tximeleta naiz. Tak, tak. Alasne, nor da? Nor da? Tximeleta naiz. Sartu, sartu. Egunon Lole. Egunon tximeleta. Oso polita! Oso ondo! Nirea asko